pasaren astean ikusita berriro Champions Burgerra autora iritsi zela, autobatzar bat egitea erabaki genuen, gehien bat ikusita ia sortutako autoan ezinegona eta kexak, azkenean lehen eskudelako makroekitaldi pribatu bat autokideon beharren aurrean. Berriro ere gure autoak kolapsatu egin dira, ez dugu aparkatzeko tokirik izan, honen aurrean jarri diguten alternatiba bakarra izan da autokideak autotik kanpo aparkatzea, kanpotik datozenak ekitaldiaren aurrean aparkatzeko tokia edukitzeko. Eta, 11 arrazoi izan ditugu, aste osoan zehar egon gara arrazoi horiek kalera eramaten. Autoaren kolapsoa, ekitaldiaren eredua bera, ekitaldiaren patrozinatzaileak Israelekin harreman ekonomikoak dituztela ere salatzeko probestu dugu. Eta honen aurrean, kanpainarekin ibili gara, egin ditugu kale jirak, egin ditugu mahai inguruak, egon gara gure kezka plazaratzen autokideen artean, eta asteara arte luzatuko dugu sinadura bilketa batekin. Eta gaur pixka bat berriro ere kalera atera nahi izan dugu gure egoera salatzeko, ez dugulako gure autoa bilakatzea edo turismora eta kontsumismora bideratutako auto bat izatea nahi, eta horregatik ditugu manifestazioa gaur.